Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Batez be gure entzule guztiak eta zelan ez gure gonbidatuak horrexek dira Eusko ikaskuntza konposatzen dabenak. Hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azkenengo zapatuetan Eusko ikaskuntza Bizkaia irratiaren sintonian. Eta ez gaur ez da gitxiago izango. Ez dakit gaur dantzan egingo dugun. Baina dantzaz, zeo zer ikasi, hori seguru baietz. Euskal dantzak euskal kultura eta folklorearen osagai garrantzitsua dira besteak beste. Herri eskualde, lurralde batetik bestera dantzak aldatu egiten dira. Esan naia dantzan egiteko modua, jantziak. Euskal dantzak hartuko ditugu gaur ahotan. Dantza soltea. Dantza soltea da batez be hemen garandu eta azur maminduko duguna. Eta honetaz asko dakien gonbidatu bi behintzat badaukaguz geure artean. Jose Inazio Ansorena, ondo etorri, zelan zagoz? Primeran, zuen kompainian, ez daukaz kegatzeko arrazoirik. Geupez, Carlos Sánchez Ekiza, ondo etorri zelan? Eixo, ongo zongi, bai. Eusko ikaskuntza abiatzeko moduan gara, eta esan dugu dantza soltearen inguruan ibiliko garela. Zer dela eta, dantza soltearen inguruko jardunaldiak daukaguzalako Eibarren. Eta hori dela eta atxakia galanta dantza soltea izenburuko jardunaldien azpian dagoan guzti-guztia agirira ekarteko. Egia esan nondik hasi bez dakit oso beteak, osotuak direlako jardunaldi honek, badago nondik ibili, baina hasi gaitesan albada behintzat hasieratik Jose Inazio. Hemen utxune bat egon da, jardunaldi honetan asko agirira ekarri beharreko dagoalakoan egon zari. Ez da premin asko behar izan bat betetera datoz jardunaldiok. Bai, solteko dantza hain izan da, nola zango nuke, eguneroko kontua eta gertukoa eta jendeak pentsatzen du, askotan gertatzen da hori, ez? Eguneroko gauzekin ez dugu hortaz gehiagi pentsatu behar. Baina egia da, solteko dantzaren inguruan pentsaketan azten garenean, konturatzen gara belaxe, nola katramilatzen diren 200.000 ari desberdin, eta gure historiaren konplejutasun guztia, nola islatzen den hor, eta zein interesgarri, eta zein divertigarria da, dan hori pixkat aztertzea, ezagutzea. Da, ispilu bat azkenean, bai dantza eta beste zein gauzare, non pertsonak agertzen geran, eta agertzen geran, batzutan naiz padegu ere izan garen bezalako xeak. Ez dakit, Carlos honegaz ados dagoan. Edo Carlos Sánchez Ekizak ze ikusi daukan honetan guzti honetan, Carlos? Bueno, nik uste orokorrean ados nagoela Peterrek, Jose Inaziok esan da esnakoarekin, ez? Justu eguneroko gauzak dira gutxien ezagutzen ditugunak baita, ez? Beste alde batetik. Eta horregatik, hori nolabete jardunaldi batzuk zertaz egitea pentsatzen genuenean, erabaki genuen aski erraz urte honetan, hori, dantza solteari buruz egitea. Zen bai oso gai arrunta da, denok daki gutxi gora bera, oso ezagunak dire, guztiak badaki gutxi gora bera zeintzuk diren, baina batera, ez dako ikerketa finkorik, egia esan da, nik uste dute aski gutxi dakigula horretaz. Momentu honetan, eta azken hilabeteotan, azken urteotan sortu dira gauza batzuk, eta interesgarri izango dira hori hortaz eztabaidatzea. Zuzeu, lantalde zientifikoan zagozalabea aitatuko dugu, Emilio Xavier Dueñasegaz batera, antolatzailea Eusko ikaskuntzaren folklore zaila da Eibarko udalaren laguntzaz, baina badinogu, zuzeu, lantalde zientifikoan zagoz. Hori nolabait eduzen jardunalditan, eduzen kongresutan, alako historiotan beti egon behar da nolabait pertsonaia batzuk, gure lana izan da batez ere hori pentsatzea nortzuk izan daitezken pertsona egokiak ona etortzeko, gero komunikazio libre batzuk ere
badira eta hauek begiratu behar dira, onartu ala ez, eta bueno, hori da lan zientifiko baten lana. Eta Jose Inazio Ansorena Donostiako udaleko txistulari taldeko zuzendaria da beste gauza askoren artean. Jose Inazio, zuk berbaldia eskainiko dozu. Bai, bueno, nik esan da, solteko dantza ezagutzen nuen, txikitandik. Nik Donostian jaio naiz Konstituzio plazan, eta Konstituzio plaza da, beti izan da, txuntxuneroen plaza, sortu zanetik. Orduan, txikitandik ezagutu dut, eta bertan ikasi dut dantzan egiten. Txikitandik, erore pixka gehiago gure gurasoekin etxean, ezta? Eta orduan, oso gertukoa izan dugu. Baina egia da, gero galdezka, nire buruari, edo ingurukoei galdezka asinatzaienean, zer da nau, zer estan, inor gutxik zekin zerbait fundamentozkorik. Orduan, bueno, saltxero naizelako, gustatzen zaitelako saltxetan ibiltzea, eta nire buruari galdeak egitea, eta gero, konpromiso batzuk sortu zaizkidalako, idatzi nuen oin dela gutxi artikulu bat fandangoaren inguruan, artikulu luze bat, eta nik uste horretik deitu diatela. Eta, bueno, pixkator galdezka ibili nintzen, nire buruari eta paperetan eta jendeari ere bai, nondik sortu dan euskal solteko dantza. Solteko dantza lehenagotik dator, baina ez da horren urzitik ere, hori lehendabiziko galdera izango litzak ez. Noiz sortu zen solteko dantza, nola bai dantza askea, dantza lotuaren kontrako kategori bezala. Ez noiz sortu da bi kategori hoien arteko xestra, edo istilua. Eta noski batez ere dantza askearen aldekuak egiten zuten bestearen kontra. Dantza lotua, txarrazan, gaiztua, libidinosoa, lizuna, eta dantza ona askia zen. Eta noiz sortu da hori, bueno, nik esango nuke, ziur aski eberetzigarren mendearen erdialdera. Nola bait, hainbat dantza lotura ezaugarri izan zuzkatenak zabaldu diranean, ziur aski polkaren zabalkundearekin batera, lehenagotik bazeuden beste batzuk ere, eta nolabait genero bezala, dantza aloagarrado esaten zioten, Ameriketan atrakado ere esaten da, batzutan, eta oposizio hori sortzen da, eta orduan, garai hartako moralistak eta apaiz moral publikoaren zaintzaileak, eta hainbatek, hobetsi egiten zuten dantza soltea, eta aldiz, dantza lotua, arbuiatu eta mespretxatu, eta gainera, oso txarrazala, esan orduan, hor sortzen da nik uste, kategori hori. Eta gero sortuko daia, euskal solteko dantza, horria berezi batzu jarriko zaizkio. Berehala itaunduko deutzut gehiago dantza solteaz, baina aitatu daiguzan orain arte eginda dagozan ikerlanen arteko batzuk, zeo zertxu badago ikertuta, ezta? Esate baterako antropologia, historia, soziologia aldetik, biontzako da itauna Jose Inazio eta Carlos eta Jose Inazio. Bueno, Carlos jaingo du ni baino gehiago. Bueno, nik esango nuke gauza gutxi daudela orain arte. Hori ez da batere precisamente dantza soltearen kasua bakarrik, ez? Oso gauza gutxi dakizkigu orokorrean gure tradizioari buruz ere. Eta batez ere musika eta dantzak, zeren hori bada uste dute arrazoi oso argi bat, ez musika eta dantza egiten diren momentuetan badaude. Eta gero desagertzen dira. Orduan gaur baditugu elementu batzuk nolabait kopiatzeko, erreproduzitzeko, baina dokumentu gisa oso zaila da zerbait aurkitzea. Eta orduan hori alde batetik eta beste aldetik halako gaiak, nik eta gezurra dirudien agian, oso gutxi landuta daude orain Euskal Herrin, eta nik ez dakit, historiatik, antropologiatik, agian folklorista, agian oso akademikoek zerbait egiten dutenean, nolabait interesa pizten da edo hasten dira erakusten. Baina horregatik uste dute aski importante izan dela Peterren hori artikulu hori, fandangori buruzkoa, horregatik pentsatu denean berarengan. Eta beste gauza batzuk, ni tokatu ditzean duela gutxi, lako zerbait egitea, miamendien ziklopedirako, eta orduan egon nintzen gauzak hortik, alako gaiak oso naturalak, txikitatik bizi ditu guztiok, eta interesa hortik dator, baina lehen ere ipatu duguna, ez? Eguneroko gauzak normalean ez dira oso askotan lantzen, eta horregatik merezi zuen ia abia puntu gisa, ez?
Orduan jardunaldiak zentzu horretan planteatu daude, hemen Euskal Herriko ponentze batzukin eta gero, penintsulako, naiz eta Europatik edo penintxulatik kanpo ere atera zitekeen, pentsatu genuen, prinsipioz penintxulako beste ikerlari batzuk ere izango ditugu, eta, zentzu horretan, biak bateratzea, zeren askotan ez dugu gure ezagutzen, baina are gutxiago, besteek gure ondoan, oso antzeko zerbait egiten dutena ere ez dakigu. Esate baterako, Extremadura, Galizia, asko dira, gonbidatu dituzuen islariak. Bai. Denetatik dago, esan hemen badugu Asturiasekoak, Valdidekoak, Extremadurakoak, Galiziakoak, ikuspuntu ezberdinak ere landuko dira, adibidez bada bat oso interesgarria ikertzen duena emakumearen papera, Asturiaseko dantzetan, hemen oraindik eta nahiz eta gertzera dirudien agian baita oso gutxi landu dugun gai oso interesgarri bat. Eta, hori da, batzutan mintzatzen da jotari buruz, eta jota agian jende guztiak badu buruan Zaragoikoa, Nafarroakoa, edo agian Euskal Jota ere, baina Galizian ere lantzen den adibidez, eta oso interesgarria den. Teruelen nola etorrintzen den fandango eta jota, alako gauza. Hor tartean, aitatu dugu, berbaz jardungo dagoenak Jose Inazio Anzorena izango dela. Jose Inazio, esan dozu, ez da hor 19. mendean kokatuko zeunkela, dantza soltearen hasiera hori, nondik natorren aitatu dugu, non egiten dan. Nik kokatu dut hor dantza soltearen jatorria. Ez euskal dantza soltearen jatorria. Desbardindu egin behar da. Bai, euskal dantza soltea geroago eduitzen da, abertzaletasunaren sorrerarekin batera. Ez da, beraz 19. mendearen amaieran, eta pixkana, nolabait abertzaletasunak izan zituen esan ezagun misiolari batzuk, apaizak, noski herritako apaizak, mendigo izaleak ere bai, eta txistulariak, potentenak, eta hor zabaldu zuten konzeptu euskal dantza soltearen konzeptu berri bat mugatua, baina pixkana indarra hartu zuena, fandango eta harina izaten dena, eta gero bide manduna gaur egun egiten diren txapelketetarako eta holtza gaineko emankizunetarako. Eta horrekin nolabait basartzen naiz egin dezun galde hortan, non egiten dan? Dantza soltea egiten da leku askotan, holtza gainean gaur egun egiten duguna eta euskal dantza soltearen gailurra erakutsi nahi dutenak, esan da, gure mendietako erromerietan edo auzuetako erromerietan egiten denarekin zer ikusi gutxi xamarra dauka. Oso desberdin dira, paso gutxiago, egiteko moduare oso desberdina, batzutan ez da horren dantza soltea, parte batzuk lotuak dialako, eta aldiz, holtza gainean egiten dana, benetan da, eskatzen du indar atletiko izugarria, forman egotea, eta benetan ikuskizun izugarria da, aldortatik, estetik aldetik ilortu da ikuskizun izugarria, baina herriarentzat gutxi xamar balio duena, ez da olako minutu pare batetik gora jarraian egiterik, izugarrizko auspoa eta indarraskatzen duelako. Bai. Halako dikotomia bat sortu da, ez da? Dantza soltea ikusgarria, eta dantza soltea benetan herriak egiten duena. Hemen aditu askok landuko dau hau kontu guzti hau, bakotxak bere ikuspegia eskainiko dau, abia puntu moduan eta maiatzaren 28an Eusko Ikaskuntzako Folklore Sailako lehendakaria izango dugu berbaz, eta oneri guzti oneri hasierea moten, Emilio Xavier Dueñas. Eta hortik aurrera, Carlos Euskal Herriko dantza soltea da aztertuko dana, baina gero horrek dakarren guztia, ezta? Esate baterako, zelan irakatsi, hori prozesu hori, ertz guztiak lantzeko ahalegina egingo dozue. Bai, nik uste denetatik izango dela, eta oso interesgarri izan daitekela. Adibidez, badago komunikazio bat, nolabait unibertsitateko magisteritza aldetik ekarrita, sortua, zeren
egia esan detak oso jakina gauzak, hori momentu arte, baina komunikazio horretan planteatzen dena da nolabait ikasteko modu berri bat, edo era berri bat, nolabait asko ere pedagogikoagoa, edo ideia. Nik azpimarratuko nuke, euskal komunikazioen artean, adibidez Ingeru Bergizesena, zeren berak ekarriko du, nik ez dut entzun haindik jakina, baina 1920 hamarkadako grabaturiko dantza solte batzuk. Orduan, nik uste dute grabaketa zaharrenak izango direla, edo hori sumatzen dugu gutxienez, eta hortan zentratuko da komunikazioa. Orduan, nik uste dut oso, hau ere oso interesgarri izango dela, benetan, gutxienez, diska batean nola entzuten zen, bederatzen eta 20. Hamarkadako euskal dantza solteak, hori abadinen egina. Eta gero, analisi klasikoagoak ere izango dira. Nik uste dut oso anitza izango dela proposamena eta oso interesgarria. Eibarren hori hitzordu hori, egia esan asko dira berezitasunak, ezta? Dinogun moduan dantza soltearenak, berezitasunak eta izenak. Izenekin bai daula, nazpila izugarria dago izenekin. Jota hitza entzuten dugunean, egia esan da, ez dakigu zertaz aigien. Maten du mundu guztiak badakira zer da jota, baina ez da, Espainiako eskualde bakoitzean bere esan aia du, oso jota desberdinak daude, eta Euskal Herrian barruan ere, jota esaten dugunean, esan dezakegu, edo jota horietako bat, esan dezakegu fandango arrun bat, esan dezakegu fandango bere koplarekin, kopla mantsoago dala edo erritmo berean dala, kopla hori lotua dantzatzen dala edo azkean dantzatzen dala, jota zentzu generikoan, fandangoa eta jota sartzen dala, baita batzutan ere esaten denean jota txapelketa, harina-harinak ere sartzen dira tartean, orduan, benetan, nazpila handia da, eta hori ere, bintzat ez dugu argituko, hori herri erabila dalako, eta horrez dia sartuko, herriak ebiltzen du nahi duna eta nahi duen moduan, baina bintzat argitu bai, jendeak erresa gulertu ezan zen nazpila dan. Egia da, txistularian artean ere askotan, aipatzen denean kontradantza, txiletixa, jota, fandangoa, topatu dut jende asko, aklaratzen ez dena, eta ez dakienaz zertaz aigeran, ez da? Hori komeni da, argitzea pixkat. Eta musikea aitatuta? Musika? Bai. Musikak ezaugarri asko ditu, bai, egia da. Dudari gabe, gustatzen da, dantzatako musika, alako, erakartzeko lako indar berezi izaten durako, ez? Horretik behar bada, bakuitza bere garaian musika batzuk izan dira, izugarri erakargarriak jendearentzat. Fandangoak, hori, 18. mendearen amaieran, hautsak arrotu zituen, badu alako xarma berezi bat, bere baitan biltzen dituelako, binakako eta irunakako zatiketak eta subzatiketak, eta izu, hasieran fandangoa zeukan erakarpen sexuala edo erotikoari bintzaterek izton zera eman zion, indarra eman zion. Beste garaietan, polkak ere, igual txuitzuen. Polka, 19. mendearen erdian, urakan bat bezalakoa da. Europa osoa korritzen dugu itibera, eta, polka izena jartzen zaio gauza, edo zein gauzari, kafe bati, denda bati, eta mundu guztia, liluratuta dago polkarekin. Egia da, garai horietan, dantzak gaur egun baino eragin handiagoa zeukala egizartean. Orduan, zer da, musikaren indarra oinarrizkoa. Musikak ez balin badu indarrik, ez du dantzatzeko gogorik ematen, eta beraz, alperrik aigera. Musikak indarra du, eta normalean badu bere ezaugarri berezia, hori fandangorekin hasi zen ezkerozti pixkana, sinkopa gehiagotzen, zabaltzen, joan da, habaneraren kasuan, habanera da azken batean kontradantza bat, baina Habanako moduan kontradantza a la manera de la Habana, esaten zioten hasiera batean. Eta zer da manera hori? Ez dakigu, pentsatzen da Afrikako esklabon eraginez, sinkopa berezi hori horri tata, baten zitzaiola,
eta hori oso erakasgarri, oso sensual gertatzen zen, garaiko jendearentzat, eta arabanerak izan ziren ere, beste momentu batean, izugarrizko xaflada handi bat eragina dantzazale guztien artean. Horren musika oinarrian dago, eta musikaren berezitasun horiek ere aztertu beharrekoak dira. Carlos, bai, ez da? Bai, nik pentsatzen dut, ez burura etorri zait. Ze arraro izango litzateke jende askorentzat hori pentsatzea, Euskal Fandangoa edo Arina edo Habanera bera, ez? Gaur egun apur bat kasposo den dantza hori, da, sentsuala edo erotikoa zela pentsatzea. Baina, hola da, hortaz zalantza gutxi ditugu, zenen garaiko testigantzak hori esaten dute argita garbi, ez? Eta adibidez, bitxia da, guk gaur egun badugu oso ikuspuntu ezberdina horretaz, jakina striperrak eta denetatik ikusten dugu, edo diskoteketan hori gogo batzuk, baina hori Habanera batean, antza denez sensualitatea zegoen, ez zegoen kontaktu fisiko handian, edo gutxienez Europako Habanera dantzatzen zen moduan, baizik eta hori batez ere gerria eta besoak nola mugitzen zen. Mugimendu hori guretzat, ez dakit, kasposoz bada antzeko zerbait, ez oso zarkitua, oso erotikoa zen garaian, ez? Beste garai batzen jakina mugimendu ezin zen lanbada dantzatu gaur egun ezagutzen dugun modua jakina. Baina, dantza fandangoarekin Arina dekin antzeko zerbait gertatzen. Omen zen Euskal Herrian bantza denez emezortzigarren mendearen buruan, ja. Bai, sasoiak aldatu zuaz. Oso bitxia da, asko aldatu da ikuspuntua. Nik uste gehiago zala iradokitzea, sugeritzea, eta gehiago gozatzen zala kortejuarekin, eta dantzazan, kortejuaren atal bat esan dezagun, kortejuarekin, ekenaldi erotikoan bertan baino, ez? Hori asko luzatzen zen eta asko gozatzen zen horrekin. Gaur egun, zatea, akite pillo, akite mato, ez? Pentsatzen ari ez justu egun hauetan hasiko da gaur okerez banago Sevillako feria, ez? Eta Sevillanetan antzeko zerbait gertatzen da. Normalean ez da ukitu fisikoa oso murriztua da gertatzen bada. Baina postura, jarrerak, badena da sedukzio prozesua, ez? Horrek ikusten da. Gure fandango eta Arinarietan zaila da hortaz hainurrun joatea pentsatzea, baina antzeko zerbait gertatzen zela bai. Bai, egia da, kontu guzti hori gaina etorri dela beste kulturetatik, alegia fandangoaren erakalpen hori hegoaldetik etorri da, eta hegoan ematen zioten hegoaldean tankera bat, eta ona iristen zanean, ez da gure kultura motxagoa dan edo, baina apaltzen zijoan tankera sensual hori. Eta aldiz kontrantza iparraldetik etorri da, eta hemen ere bastante apaldu da hori. Eta, zesanik ez, Karibelatik etorri da Habanera eta hori dana. Han, zoragarria zan, hemen gure berzio motxa egin dugu, ez? Bai, eta nola bukatu dugun Habanerarekin, ez? Un ingles bino a Bilbao eta lakoak kantari. Ez oso bitxia da, baita Habanera hemen Euskal Herri. Hori eta gehiago landuko da hortxe jardunaldietan, esan dugun moduan maiatzaren amaieran, 28an izango da, eta ekainaren edo bagilaren 4an hori hitzordu hori, goizeko 10etan abiatu, eta eguerdeko ordu bata terdiak arte. Ateak gura izan ezkero zabalik egongo dira, ez? Ez da, bai ez uste, hori antolatzen dik. Bai, jakina. Gura dagoenak badauka bertara aurreratzeko aukerarik beraz. Bai, doainik da gainera, eta hortaz beldur izan behar, eta gainera oso egun horitxoa egingo duela esaten dute, orduan, aterpean egongo gara. Eta amaitu orduko, Carlos, onena, ze izango litzateke zuzenean, Eibarrera aurreratzea aitatutako data horretan, informazioa dena dela Eusko Ikaskuntzak bere atarian be badauka. Bai. Hori, esatu behar da, hori, modurik errezena izango da web orrialdea, eta hor dago jarrita jakina. Hortxe, zuzenean, irubebiko, txeusko gioi normala ikaskuntza.org. Carlos Sánchez ekiza zuri mila esker geurean egotea gaitik eta ia dandana ondo doan. Espero ezagun bai.
Eta zesanik ez, Jose Ignacio Anzorena, zeuri be, estimatuta hemen parte hartzea. Zorreatik, oso gustura hau naiz. Agur, Carlos, hau dene. Agur. Agur. Gero arte.